gaurkoan Donostiako Plaza Berrian bildu gara San Tomas egunean Ursula Txerria defendatzeko ekintzan parte hartzeagatik mozal legea aplikatu digutela salatzeko. Azken egunetan, askekintzak antolaturiko ekintza horretan parte hartu genuen. Euskal Herriko mugimendu antiespezistako 12 kideei isun bana heldu zaigu. Guztira, 7.200 € eskatzen dizkigute, erresistentzia pasiboa erabiliz Ursula Txerriaren erakusketa galarazten saiatzeagatik. Impunitate osoz, herri mugimenduak erreprimitzen dituztenek, kolpe handi bat eman nahi izan digute. Oraingoan, Donostiako udala izan da honen sustatzailea, berriz ere Eusko Jaurlaritzaren konplizitatearekin. Hainbatetan, udaletxe honekin biltzen saiatu gara, beste espezietako animaliek hiri honetan pairatzen dituzten egoeren inguruan hitz egiteko. Baina gehiagotan saiatu arren entzungor egin digute beti. Honen aurrean, haien modura egin izan zela ikusirik gure modura egitea erabaki genuen. Ezerk ez duelako legitimatzen, aske izan nahi duen izaki sentikor baten interesen urraketa. Norbanako bat 12 orduz erakusketa objektu gisa tratatzea ezin delako inondik nora onartu. Beste espezietako animaliak errespetatu beharreko norbanakoak dira, eta ez objektuak. Neurrigabeko egite honekin isilarazi nahi izan gaituzte, baina gure aldarria inoiz baina ozenago entzunaraziko diegu. Animalioi mozalik ez. Atxaldeon guztioi, Eleak Libre mugimenduaren itzenean hitz egingo dut. Bueno, lehenbizik eta behin esan, bere garaian mozal legea Gasteizko Legebiltzarrean eztabaidatua izan zela gure eskariz, eta garai hartan, duela ia 2 urte, Gasteizko Legebiltzarrak eskatu zuela mozal legea kentzea, eta 2016an onartu zuela mozal legea ez aplikatzea. Bide beretik, joan den urtean, beste mozio bat aurkeztu genuen Donostiako udaletxean, eta Donostiako udaletxeak ere onartu zuen mozal legearen kontrako iritzi politikoa ematea. Eta beraz, Euskal Herriko bi instituzio hauek mozal legearen aplikazioaren kontra azaldu diren arren, ikusten dugu gero egunerokotasunean aplikatzen dutela. Guk, gizarte mugimenduok, mozal legearen indargabetzea eskatzen dugu, eskubide oinarrizkoenak erasotzen dituelako, besteak beste, adierazpen askatasunarena, biltzarena, manifestazioarena, protestarena. Gainera, gogoratu nahi dugu, Hego Euskal Herrian 11.000 aldiz aplikatu dutela mozal legea, Polizia Foralak eta Ertzaintzak beraiek aitortutako dokumentuen arabera. Eta, edozer gauzetarako balio du mozal legeak. Ikusi dugu, Baltoniken kasuan, rap abesteagatik kondenatu dituzte. Baina Alfredoren kasuan txio batzuk egiteagatik. Edo Jordi Pesarradonaren kasuan, Guardia Zibil baten ondoan, paiazos jantzitako sugur batekin jartzeagatik. Zumaian, horma irudiak margotzeagatik. Eta Donostian adibidez, Santo Tomas egunean, hemen egiten den, plaza honetan egiten den jaian, txerriaren espazioan okupatu eta txerriaren erabilera salatzeagatik. Eta delitu hori 7.200 € isuna jarriz zigortzen da. Hori eskandalo bat irutzen zaigu eta Eleak mugimenduaren aldetik argi eta garbi adierazi nahi ditugu bi gauza. Bat, udaletxera eramango dugula berriro gaia, gure ustez indar politikoek ezin dute onartu edo guk ezin dugu onartu horrelako zigor gogor bat jartzea, beti proporzionalidadea hitz egite dutenak aber nola defenditzen duten protesta pazifiko bat egiteagatik 7.200 € jartzearen multa. Eta beste aldetik, Eleak Libre mugimendu bezala ere, gure babesa agertzen diogu askekintzari eta zigor ekonomiko ordaintzeko egingo duen kanpainan, laguntzaile eta aldegune urrian ere babesle izatea espero dugu.